Egin dugun ikerketaren emaitzak ikusita eta datuen argitan, ustez argita garbi geratzen da, 35 urtetan indarrean egon den irakastereduen sistemak porrot egin duela, ez? Ikasleen erdiaino gehiago euskaldundu gabe amaitu du bere derrigorrezko hezkuntza garaia, eta hori gure ustez oso kezkagarria da, ez? Beraz, gure ustez bada garaia irakasteroen sistema hori gainditzeko eta ikasle guztiak euskaldunduko dituen murgiltze eredua esartzeko Euskal Herri osoan, ez? Pixkat txosten osotik, datu asko daudez, eta nik igual nabarmenduko nukena da batetik 35 urte hauetan hezkuntza sistemaren bidez eman dela, euskalduntze importante bat, neurri handi batean, gurasoen borondatean edo oinarrituta, eta neurri handi batean ere bai mugatuta hezkuntza esparru formalera edo, eta pixkat horrek bere mugak edo agertu ditu, eta gero bestetik nolabait euskalduntze horretaz gain egon dela ere multzo handi bat ez dena euskaldundu, 200.000 ikasle baino gehiago hezkuntza sistema horretatik atera ondoren, oraindik euskara ez dutena inondik inora menperatzen, ez? Horrekin batera gainera hizkuntza ereduak nolabait baliatzen ari dela ere bai bereziki estatutik kanpotik etorritako ikasleak kontzentratzeko A ereduan, zehazki. Eta gero horrekin batera apur bat, pixkat argilun batzuk edo galdera batzuk ere airean gelditzen dira, batetik euskara ezagutzen bai aurrera pausoa eman da, baina datu batzuk badaude esaten dutenak ere atzera egiten dutena, belaunaldi batzuk gazteagoak izan direnean euskara elebidun proportzioa handiagoa zela gerora baino, hortaz ze punturaino iraunkorra dira euskalduntze tasa horiek edo, pixkat hori gehiago ikertzeko gelditzen da nolabait, eta bestetik euskalduntzen diren horiek ere bai ze euskara mailarekin euskalduntzen diren, eta horrek dakan eragina euskara erabilarekin, izan ere gaztelaniaz dutelako askoz erreztasun gehiago euskeraz baino, Eta gero azkenik, pixkat ingelesaren kontuarekin, eta horre ere gehiago ikertu behar balin bada ere, apur bat mahai gainean jartzen duguna lan honekin izan da, bereziki gazte belaunaldi horietan, euskara ezagutza oso handia dela eta badirudi gutxienez euskararen parekoa badela, eta pixkat galdera hori, ze euskalduntze maila hori eta ingelesaren ezagutzaren zabalpen hori ze abiaduran eman den bat eta bestea eta ze intensidadean nolabait hizkuntz gaitasun mailan batean eta bestean hor badirudi parean egon daitezkela kasu askotan, eta orduan pixkat hori ere mahai gainean jartzen dugu eta hizkuntza ereduaz eztabaidatzen denean guzti hori ere kontuan hartu behar dela.